Zalgiz joizaharrin plantatu inizu ene amaikin. Etxalti biologiko dizugu eta hiue hunardi bibeltz eta hamar euskal txerri hastetitzugu. Gazna egiten dizugu bedatxin etxen eta udan bortin. Eta nahi ginizun hasi ez nian hobeki baliatzeko fromage blanc eta gazna laktiken egiten. Eta agian susenka saltzen, partikulazki asurkian. Hartako Yoshi berri zantitzugu bi kabinet frigorifike.